Kaixo, gu jadina gara, ni jago naiz. Eta ni ima. Eta Momo izeneko liburu batetaz hitz egingo dizuegu. Momo, idazle alemaniar batek idatzi zuen. Michael Andreas Helmut Ende izenekoa. Garmitz Patrien Kintzen. Eta bederatzen eta bederatziko azaroaren amabian jaio zen. Eta Filderstante azaroaren 28an hil zen. Bere historio ezagunenak Jim Button eta Lucas gidaria, Momo eta amaigabeko historia dira. Den lanak 40 hizkuntza baino gehiagotara itzuli dira. Oh, kaixo ima, zer ari zara gurtzen? Momo. Eta zein da bere gaia? Liburaren gaia, denbora eta adiskidatasuna. A ver. Denboraren barruan, gizartea nola gastatzen duen denbora agertzen da. Modu fantastiko batean, jaungriz. Nola ondo eramaten daitezke, eta nola zaintzen dira lagunak berain elkar agertzen. Iago? Historian zehar konturatu zaitezke protagonistak, antagonistak eta beste pertsona batzuk hitz egiten dutenean, hirugarren pertsonan hitz egiten dutena. Pertsonaiak hauek dira. Bepo garbitzailea, gizon heldu bat, galderei denbora asko behar duena, erantzuteko, eta Momoren lagun hoberena. Ciderone, mutil gazte bat, ipuin kontalari bat, eta Momoren lagun hoberena da ere. Ziopea, ora maizuaren dortoka da. Bere eskolean hitzak jartzen ditu. Eta, ordu erdi aurreti, badaki zer gertatuko den. Ora maizua, denbora kudeatzen duen pertsona da. Jaungrizen gatazka, Momori laguntzen dio. Non nago? Etxean. Buru hau asko gustatu zaigu, baina ere gure burua asko mareatu du hainbeste denbora bidaiekin. Gure ustez denboren aspektu guztiak oso ondo adierazi ditu. Horrela oso erreza da errealitatean imaginatzea edo errealitatearekin osunartzea. Adiskidetasunarekin berdina pasatzen zaigu. Konturatu gara daudela lagun asko farra egiteko, baina gero lagun gutxi momentu txarretan daude zu laguntzeko egiten. Oso azkar konturatzen zara liburu honen bi helburu nagusiak hauek direla, orduan asko gustatzen zait horrelako liburua. Gainera, irakurtzen nuen bitartean bi gauza horiek errealitatean imaginatzen nituen eta denbora gehiago irauten nuen irakurtzen. Eta horregatik asko gustatu zait ipuinen, gustatu zaigu.